goizeko albistea da, Bingen Zubiria sailburuak aurreratu digu, ezezkoa eman diozuela EH Bildutik Jaurlaritzak egindako azken proposamenari, etxebizitza politiketan hainbat proposamen bat ziren, 1.100 milioi euroko partida zekarren proposamen bat politikak bideratzeko, ezezkori zergatik etorri da? Nik uste dut terminoak inbertitu egiten direla. Gobernuena da aurrekontuak aurrera ateratzeko ardura, eta aurrekontuiek hobetzeko edo aurrekontuetara jende gehiago biltzeko ardura. Eta gobernuak esan die ez Euskal Herria Bilduren bi proposamenei. Uste dut bi proposamen oso potolo direla. Hain zuzen ere gaur egun bizi dugun egoeran soldata minimo bat egunko eta Euskal Herriko egoera sozioekonomikoari erantzungo diona, eta etxebizitzaren arloan dugun egoera zein den jakinda urratsak ez ematea, oso bi arazo potolori muzin egitea dela, eta horri gobernuak esan dio ezetz. Eta bestalde batetik iruditzen zait, gobernuak erabili duen modua, hor izan komunikatu zeten egindala akordio hori, eta politika zaharrei erantzuten diela. Edo zen kasutan, Eusko Jaurlaritzak gaur goizean bertan badauka aukera, Euskal Herria Bilduk aurkeztutako emendakinak babesteko, eta bi gai horiek aurrera ateratzeko. Beraz, goizaldeko ezezkorren ondoren, zuek ez duzu ulertzen negoziazioa berez itxita dagoenik, uste duzu badagoela oraindik ere hizketan jarraitzeko aukera? Badago aukera, hortxe daude emendakinak eta gobernuak babestu ditzake, eta gobernua Eusko Jaurlaritza benetan arduratuta balin badago bi gai hauen inguruan, eta ikusten balin badu ezinbestekoa dela hainbat eta hainbat personek, gazteak asko bizi duten prekarietatea, eta hainbat personek beraien bizitzak egiteko edo beraien bizitza proiektuak aurrera eramateko etxe bizitzak zer eragin duen, bai persona gazteetan eta bai oroar edo zein Euskal Herritarrentzat gaur egun etxe bizitzak zer eragin duen, benetan horrela sinisten balen badu, eta benetan irtenbide bat ematen balen badio, emendakin horiek apoiatuko ditu. Eta bestelakoan gobernuak erantzun beharko du, zergatik ez duen aurrera horretzik eman bi gai horien inguruan. Nola nahi ere gobernuaren partetik egin diren bilera hauetan guztietan ikusi duzue borondate real bat, akordio batera iristeko? Nik uste dut oso negoziak eta koherentzia gutxikoa izan dela, ezta? Oso erratikoa izan dela, esan dira gauza batzuk lekuz kanpo zeudenak, adibidez EH Bilduri zeudela euskera interesatzen, ez txinisten ez dituen gauzak, ezta? Aurrekontu batzuk norberak egiten ez dituenean autu bat egin behar du, eta guk autu bat egin genuen, eta zeran esan genuen gainera gure proposamen globala egin genuenean, zeintzuk izango ziren Euskal Herria Bildurentzat zentroan egongo ziren gaiak. Direlako gaur egun herritarrek aldarrikatzen dituzten gaiak, eta direlako gaur egun herritarrek premiaz erantzun beharreko gaiak, eta horrekin izan gara koherente horrekin, bai Eusko Jaurlaritzan eta baita gainerako erakunde guzietan, eta nik uste dut zentzu horretan, atzo bertan, ez da, Ugarretxen Andreari entzun izkion gauza batzuk, ez dakit zikintzera datozen delako prozesuak, uste dut Euskal Herria Bildu oso serio aritu dela, eta gurekin akordatu nahi izan duten gobernuak lortu dutela akordioa, eta hortxe dago Araba kasuko, eta Araba bezala dago Nafarroa kasuko, eta Madrilen nahi izaten dute gurekin akordioa. Beraz, gurekin akordioa nahi danean egiten da serio eta egiten da ondo, eta posible da. Eta, Arabako kasuan esango nuke, aldun nagusiak berak aipatu eta azpimarratu dela zer nolako seriotasunez eta zer nolako egoki egin duen negoziaketa hori Euskal Herria Bildurekin, eta bien aldetik zer nolako poza zegoen erdiatxia izan delako. Eta Gipuzkoako aurrekontu proiektu hortan, hurbilketa gehiago goteko eta akordioa lortzeko, ze falta izan da? Begira, Euskal Herria Bilduk uste du aurrekontu proiektu bat ez dela ariketa kontable bat, ez nola baita esateko, ez dela diruak batetik bestera besterik gabe azoka batean mugitzea bezalako gauza bat. Uste dugu aurrekontu proiektu batek norabidetzen dituela herri baten edo lurralde baten politika publikoen norabideak. Eta zentzu horretan, Alderdi Popularra eta Euskal Herria Bilduren jarrerak edo politika publikoak egiteko nahiak antagonikoak direla. Beraz, autua balin bada Partido Popularrarekin egitea, ezin nada pentsatu Euskal Herria Bildu hor egongo denik. Besteak beste gainera guk gure bozka emalei edo herriari oso argi esplikatuko geniolako hasieratik hori horrela izango zela. Ez tana posible da hemen kontu Frankenstein bat egitera.
aukeratu egin behar duzu, edo zure politikak publikoak izango dira progresistak eta jendeari babesa ematekoak, edo izango dira Partido Popularrarekin egingo dituzunak, non eta kasu honetan gainera badagoen kontu bat azpimarratuko nukena. Partido Popularrari immigrazioaren inguruko gai bat onartu zaio, eta iruditzen zait horrek suposatzen duela Partido Popularrari marku oso arriskutsu bat erostea. Ez naizari bakarrik Madrilen Partido Popularrak Voxekin batera erakusten duen jarrerarekiko. Gipuzkoan geratzea nahikoa zait ikusteko Partido Popularreko hainbat hautetxik afari solidarioekin zer nolako jarrera erakutsi duten. Eta marko hori erostearekin Partido Popularra zuritzea, niri benetan oso arriskutsu iruditzen zait. Nola nahi ere, Alderdi Popularrarekin lortu duten akordio horretan, eta immigrazio gaiaren inguruan zehazki, planteatzen dena da, plan piloto bat, etorkinen erregularizazio, formazio eta intsertzioa ahalbidetzeko. Hori ez da, zuk aipatu duzun Alderdi Popularraren beste norabide horrekiko kontraesanean egon daiteken, alegia, zuen ikuspuntutik egokiago bat izan liteken bide bat ez da hori? Nere ustez horrek egiten duena da Partido Popularrak oroar daukan bidea zuritu. Eta daukan bidea eta egiten duen politika garbitu. Eta iruditzen zait oso arriskutsua dela era honetako markoak erostea Partido Popularrari, ze egunero erakusten du zein den bere jarrera immigrazio politikekin. Alderdi Popularrak, Gipuzkoako Aldundiaren aurrekontu haue babestuta, lortu du zentralidade bat. EH Bilduri protagonismoa kendu diola eta politikagintzan, Gipuzkoako politikagintzan desplazamentu bat emateko arriskurik ikusten duzu? Partido Popularrari foru gobernuak eman dio protagonismo hau. Legealdia hasi izan momentutik eman dio protagonismo hau Partido Popularrari foru gobernuak. Euskal Herria Bilduk ditu lurralde honetako lehen indar bezala herritarrek eman dioten babesa eta herritarrek eman dioten bozka. Eta herritarrek eman dioten bozka da guk mai gainean jarri genituen hainbat proiektu babestu dituelako herritargo horrek. Eta guk gure hitza betez herritarrei esan geniena betetzen saiatuko gara gauden tokitik. Baina ez gara egongo ez egoerak zuritzen eta ez antagonikoak diren proiektuen baitan herritarrei esan ez geniena egiten. Hemendik aurrena, zuen harremana Aldundiko alderdiekin, diputazioko gobernuan dauden alderdiekin, ezertan aldatuko da? Gure aldetik, Euskal Herria Bilduren aldetik, oso argi daukaguna da, binta berriro esan izan dugun gauza bat, entenditzera kondenatuak egon behar dugula. Eta hainbat erronka handi dituela herri honek, eta guzion lana beharko duela. Baina gobernu honek hautatu egin beharko du zein dan bidea, zein dan bere politika publikoak egiteko bidea. Alderdi Sozialistak hautatu egin beharko du momentu batean Madrilen Alderdi Popularrari etengabeko laban ateratze horretan egon eta Gipuzkoan beste zerbait egiten balin badu eta Gipuzkoan Partido Popularra zuritzen balin badu. Gipuzkoan egiten ditugun politikak balin badira norabide batean zuzenduak eta jendea babesteko eta jendea zaintzeko eta jendea dagoen egoeratatik ateratzeko bideratuak akordioetan egongo gara. Baina guk ez dugu egingo pasteleo bat Partido Popularrarekin. Maialen Iriarte, EH Bilduren bozeramailea Gipuzkoako batzar nagusietan eskerrik asko gaur Euskadi Irratira gerturatzeagatik. Mila esker zuei, egunon.